Goazen ibilaldira. Ivan, Maria, Steffi, Dasha, Alex. Ivan, inoiz egin dugun eskailerako lerragailu honena da. Bai, Maria, ezin dut itxaron gainean ibiltzeko. Wow! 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 Zure lerragailua izugarri itxura du. Zuekin jolastu aldugu. Lehenik, babesak jantzi behar dituzue. Ados! Maria, begira babesak ditugu. Okay. Joan, gaitezke orain. Lehenik, zure alduera neurtu behar dugu. Ba aldezakezun ikusteko. Bai, jarraitu niri laguna. Steffi, zure altuera neurtu behar dugu. Barkatu, Steffi, ezin zara ibili, oso txikia zara. Alex, zu zara urrengoa. Mesedez, saiatu berriro, agian akats bat egin duzu. Ados. Hau ezinezkoa da. Ez iruzurrik egin, neskatxa, oso txikia zara ibilaldi honetarako. Alex. Barkatu, Alex, baina oso txikia zara ibilaldi honetarako. Dasha, zu zara urrengoa. Neurdu dezagun zure altuera. Barkatu, baina oso txikia zara lerragailurako. Arauak dira. Nola bihur naiteke azkar altuago. Badakit zer egin. Itxaron eta ikusiko duzu. Xe. Lerragailuan jolastu dezaket, mesedez? Ez, lehenik zure altuera neurtu behar dugu. Ez iruzurrik egin, neskatxa, zer da hau? Steffi, barkatu, baina oso txikia zara lerragailu honetan ibiltzeko. Kaixo. Wow, hau da altuago bihurtzeko behar dudana. Horietako pare bat behar dut bakarrik. Zerbait altuagoa behar dut. Espero dut hau funtzionatuko duela. Eskerrik asko. Prest nago. Oraindik oso basua zara. Ei, zer da hori, ez iruzurik egin neskatxa, eta ezin duzu zankoekin lerragailuan ibili zure segurtasunerako. Jarrai dezagun ondo bazatzen. Alex, entzun iezadazu. Altuago bihurtzen lagun diezazuke. Ados. Goazen. Sorte on.
tranpari. Barkatu, baina txiki-txikia zara txirristarako. Gure plana ondo atera da. Orain txirrista niretzat eta Ibanentzat bakarrik da. Itxaron momentu bat, zer da hau? Ez da posible. Wow! Hau iruzurra da. Iban, Maria, etorri ona. Entzun duzu hori. Baietz. Steffi, Dasha, Alex, barkatu mesedez. Egon gaitezen elkarrekin txirristan. Barkatzen zaituztegu, jolastu dezagun elkarrekin. Maria, Steffi, Ivan, Dasha, Alex, Zer da hau? Kaixo lagunak, begiratu ona. Zer da hau, begiratu dezagun. Aupa, hori magia gurpila da. Zerbait interesgarria espero dut. Wow, magia. Prest al zaudete? Goazen. Zubi, zer esan nahi du horrek? Kaixo. Benetako aita naiz ni. Ez, benetako aita naiz ni. Ez, benetako aita naiz ni. Ez, benetako aita naiz ni. Ai ama, dinosauroa. Iez egin dezagun. Zedorre polita egin dudan. Ongi eginda, laguna. Bai, jolastokia. Primeran, goazen berdara. Let's go! Goazen. Hemen izugarri ondo pasatzen ari gara. Pozik nago hau gurbilean izateaz. Aupa, lau koloretako diapositibak. Fantastic. Irristatu dezagun aldi berean. 3, 2, 1. Zer gertatu da? Ez daki. Prest zaitezte lagunak. Bira ederra emango dio. Ba, goazen jolastokira orduan. Oh, yes!
Dasha, mesedez ez jauzi sofan. Zer iruditzen zaizu hau? Orduan, nik erakutziko dizut munduko tramolinik onena. Goazen. Lotu, segurtasun uhalak. Segurtasuna lehenik. Nik ere gidatu nahi dut. Zerbait daukat zuretzat. Wow, oso polita da. Polita. Tramolin erraldoira goaz. Bai, ai. Goazen. Wow, oso polita da hemen. Eta hori ez da dena. Guztia guretzat. Yes! Wow. Ai ama, kutsa sorpresa guztiak bilatu behar ditugu. Aurkitu duzu sorpresa kutsa. Aita, aurkitu dut. Lehena daukagu. Sorpresa kutsa. Utzi laguntzen. Aita, opari bat dagoan. Badakit, ikus dezagun nork lor dezaken azkarrago. Aita, ez gelditu atzean. Utzi, zoaz zure helburura. Zoaz. Ohe hau oso gogorra da. Ez zaitut atzean utziko. Ez natu. Barkatu goazen. Begira, Alex kutsa. Alex utzi laguntzen, Alex eman eskua. Non dago labirinto honen amaiera? Aupa! Dasha, ahaztu alzaizu opariak. Pups! Dasha, begira uste dut bat ikus dezakedala tunelaren amaieran. Nire da. Ni naiz lehena. Itxaron. Beldur naiz. Dasha, zergatik ez duzu oparia hartzen? Aita, lagundu. Lasai, poliki.
Nire kabuz egin dezaket? Begira aurkitu dut. Bai, noski. Itxaron niri lagundu itxaron. Begira nire obaria. Bai, goazen. Wow, ze ona. Ideia bat daukat, aita etorri hona. Zer gertatzen ari da? Oops. Oops. Ouch. Aha. Wow. Broma egiten ari naiz ondo nago zatozte. Ados Dasha. Aurkitu ditugu sorpresa kaxa guztiak. Bai. Ireki ditzagun. Bai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kotxea, Monster Truck nor nahi du. Ni. Zuk Monster Truck kotxea ongi. Zer, horra kanela. Ni, Zu, primeran hartu hau beste auto bat. niretzat. Kamioia zuretzat primeran, hauzlaime da, benetan. Inoiz ez dut hau ikusi, haupa izoztutako botila. Ez niretzat. Nor nahi du. Ni. Ondo zaude, untxia. Ez ni. Aitarentzat da, ez da. Bai. Gustatzen zait, berarekin lo egingo dut zein sorpresa polita.